Bueno, kontaiguzu zer den kalean bai. Bueno, kalean bai da udaletxearen, irungo udaletxearen programa bat duela 8 urte martxan jarri zuena eta irun iruten Euskal Elkarteak kudeatzen duena. Kalean bai programa proiektu eta programa horrekin egin nahi duguna da ba irunen bai elkarte eta klub asko lan egiten duten aur eta gazteekin ba bueno ba euskaraz egitea. Orduan beraiek hartzen duten konpromisoa da ba ahalik eta gehien euskaraz gauzak antolatzea. Eta bueno, ba horre posgarria da, osea orain sinatu dute 9 elkarte berri eta badira Irunen 71 elkarte sinatu dutena konpromisoa. Batzuk ari dira ja auza gehienak euskaraz egiten, beste batzuk ba bueno, hor euskara gaztelaniaz, batzuk oraindik gauza gehienak gaztelaniaz egiten, baina konpromiso hartu dute ba gero ta gehiago euskaraz egiteko. Eta hori oso oso importantea da. Eta hori da, bueno, komentatu duguna, ba, gaur egun gure aur eta gazteek aukera daukate euskaraz egiteko eta euskaraz bizitzeko eskoletan. Eta, bueno, orain elkarte eta kulek harturiko konpromisoa ba, aukera izango dut ere euskaraz egiteko kalean ere bai, ez? Nortzu euskarate irun iruten eta zer egiten duzute? Bueno, iruneten euskara elkarte bagara, izango gara ba, 250 300 bazkide eta gurea da bueno gure helburu bakarra da euskara. Euskara bakarra, hori oso jende soina gara eta programa ezberdinak ditugu. Baitugu programa batzuk propioa direnak, ba adibidez mintza laguna, kulture errota, holako programak eta badaude beste programa batzuk, ba bueno, udaletxearena direla, baina guk kudeatzen ditugu. Ba hain zuzen hau aipatu dena kalean bai, bai dago ere eskola kirola, badago ere sola eskolas eta bueno, ba hor gabiltza, ez? Hoi gara jendea, ba bueno, pentsatzen duguna posiblea dela Irunen euskaraz bizitzea ere. Irunen beste aldetikan euskaldun kopuru importantea da, erabilera eskasa eta gurea da hori, ba Irunen euskaren erabilera bultzatzea eta horretarako egin behar den guztia. Eskerrik asko. Ba, zuei.